Eta gaurkoan, Aroztegia eta gero zer plataformako Garbine Elizagirekin izanen gara, arratsaldeon eta ongi etorri Xaloa telebistara. Arratsaldeon. Bueno, azkeneko hilabete hauetan gauza asko gertatu dira, gero landuko ditugu banan-banan pixka bat, zeren izan dituzue hainbat gertaera. Nola dago oraintxe bertan Aroztegiaren gatazka honen egoera guztia? Bueno, momentu honetan, baztanen erranduzun bezala azkenengo hilabetetan gauza honitz gertatu dira. Azkenengoan hemen egon ginenean azaldu genuen nola gure proposamena edo planteamendua zela ikusita nolako gatazka sortu den gai honekin baztanen, modu demokratikoan konpontzea, hau da herri galdeketaren bitartez. Gure asmoa hasiera batean izan zen, gaur egun Nafarroko gobernuan dauden dagoen alderdiarekin eta babesten duten alderdiekin adostasun batera ailegatzera eta denen artean adostea nola egin bertzen herri galdeketa hori. Bilera ronda bat egin zen, partidu politiko desberdinekin eta bai EH Bildu, bai Podemos eta bai Izquierda Ezkerrak bat egiten zuten plataformaren planteamenduarekin, baino gero abairen jarrera izan zen jarrera itxia eta zakarra ikusten genuen etzela inongo borondaterik, eta orduan erabaki genuen herritarrek bultzatutako herri galdeketa abian jartzea. Hortarako sinadura bilketa bat egin genuen, sinadura bilketa egin zen, manifestazio arrakastatsua ere egin zen, eta momentu honetan ja gaude herri galdeketa martxan jartzeko momentuetan. Gertatutako guztiaren ondoren eta hartutako erabakiak hartuta gero, nola ikusten duzu oraintxe bertan gobernuaren jarrera? Guk ikusten dugu argi eta garbi gobernuaren jarrera da hain zuzen ere aurreko gobernuaren jarrera berdina. Hau da, joan den egunean etorri zen Manu Ayerdi enpresa pribatuaren proiektua goraipatzera, beren ustez hori proiektu hori defenditzeko argumentuak eman zituzten, baina ez zuten aipatu zen ze soluzio eman behar zioten gatazka honi, eta ea inposizioaren bitartez erabaki behartzen hau edo herritarrei galdetuz. Orduan, guk ikusten dugu bai UPNren gobernuak zein gero abairen gobernuak jarrera berdina dula kasu honetan. Eta guk uste dugu bereziki larria dela gero abairen aldetik, naiz eta beraiek gobernuan egon, beraiek gobernuan daude beste indar batzuk sostengatzen dutelako ez. Eta guk uste dugu Nafarroko herritar gehienak ados egonen direla horrelako proiektuak ez direla modu horretan inposatzen al. Naiz eta iritzi ezberdinak izan daitezken horren inguruan beren kontradikzioekin ez. Ez dugu ulertzen nola den posible, gero abaik bianan adibidez babestea proiektu hauen aurkako jarrera eta baztanen alderantziz egitea ez. Baina kontradikzio horietik aparte, hemen badago funtsezko arazo bat eta da proiektuaren inposatzea eta demokrazia parte hartzailea parte hartzaile horren kontra egitea edo herritarrei erabakitzeko eskubidea ukatzea. Eta hori da momentu honetan gero abaiko gobernua egiten ari dena ez. Aztango udalari dagokionez nola ikusi zer realitate bizitzen da udalaren barruan? Udalaren barruan gauza bera gertatzen da, ze hor badago gehiengo bat proiektuaren alde dagona, eta aldi berean gauza bat da proiektuaren alde egotea eta beste aldetik da pesisaren inposizioaren alde egotea ez. Orduan, orain izango dute aukera beren jarrera erakusteko, hurrengo ostiralean Batzar Nagusia egingo delakoz herri galdeketaren inguruan, eta beraiek alde batetik defenditzen dute proiektua, baina baita ere, eta nik uste dut hori ere larria dela, defenditzen dutena da,
proiektu hau udalez gaindiko plan sektoriala bezala tramitatzea. Hau da, udalari eta Baztango udalari eta batzar nagusiari beren eskumenak ukatzea. Hori egiten dute udaleko ordezkari bezala. Orduan, nik uste dut hori nahiko larria dela, ez? Hor ikusi ditugu baita ere, osoko bilkuretan, zei jarrera dituzten bai UPNek, bai Geroa Baik eta bai Baztan auzolanean. Orduan, guk ikusten dugu nabarmena dela beraien arteko sintonia eta beraien arteko adostasuna bai gai honekin eta bai beste gaiekin ere, baina, ni zentratzen naiz honetan eta ikusi dugu Arostegiaren kasuan, eredu berdina defenditzen dutela eta politika egiteko modu berdina dela. Honen arira, hasieran aipatu dugu, hainbat gertakizun izan direla azken hilabete hauetan, eta duela 2 aste, okertzen bale maneiz, esanen diazu, hainbat kereila jaso dituzue, nork jarri ditu kereila horiek eta zer da leporatzen dizuetena? Bai, orain dela aste bat uste dut, joan den ostiralean, jaso genuen salaketa bat, non Baztango 7 herritarrei salaketa bat jartzen zitzaigun gezurrak eta irainak esateagatik prentsaurreko batean. Beraiek diote gezurrak eta irainak esan ditugula prentsaurreko horretan. Orduan, joan den ostiralean joan behar izan ginen bakepaitegira, nolabait kontziliazio ekitaldi bat edo egin beharra delakoz beraiek jarraitu ahal izateko beren salaketa horrekin, eta kasu horretan guk argi eta garbi dugu hau dela beraiek duten modua kanpaina egiteko. Beldurra sartu nahi dute, isilarazi nahi digute, eta guk argi eta garbi dugu defenditzen ari garena zilegia bakarrik ez, baizik eta bidezkoena hori dela, benetan sinesten dugula hau dela bide bakarra, nolabait herritarrak parte hartu ahal izateko eta gure etorkizunaren inguruan erabakiak hartu ahal izateko, eta ez dugula atzera egingo mehatxatzen gaituztelakoz edo ez dakitzea abokatuarekin etortzen direlakoz edo milaka euroko isunak jarri nahi dizkigutelakoz. Orduan, guk alde horretatik segitzen dugu bide honetan, guk herri galdeketa eginen dugu, eta ikusiko dugu zein den benetan Baztandarrek duten iritzia proiektu honen inguruan, ez. Eta, alde horretatik nabarmendu nahi dugu estrategia bat dela, ez. Beraien estrategia da, erran duten bezala, epaitegien bitartez edo beldurra sartzea, gaia individualizatzea, ez, pertsonalki zuri iristen zaizu isuna eta salaketa, eta jendeak nolabait pertsona batzuk markatzea, guk argi eta garbi dugu gure borroka kolektiboa dela, gure helburua kolektiboa dela, eta hortan segituko dugu. Honen arira ere, herri galdeketa aipatu duzu, ondu zarete sinadura bilketa egiten, eta etorkizunean ere herri galdeketa hori egiteko asmoa baduzue data finkorik, eta nola egin duzue herri galdeketa hori egitaren prozesua? Bai, lehen aipatu duten bezala, hasiera batean gure asmoa zen instituzio guztiekin adostuta galdera konsensuatu bat egitea eta prozesu konsensuatu bat, hori ezen posible izan, Geroa Baik etzuelakoz hori egin nahi, eta beraiek nolabait beren estrategia izan da esatea ez dela posible herri galdeketa egitea eta ez dela posible proiektu hau gelditzea eta azken finean erabaki politikoa da hau, eta beraiek ihes egin nahi diote ez dutelakoz argumentukin defenditu nahi, edo konbentzitzeko ahalmena nolabait ez dute sobera konfiantza, beraien argumentuetan, orduan erabiltzen dituzte horrelako estrategiak. Kasu horretan, guk egin duguna da herritarren ekimenez, hau da, sinadurak bilduta,
eskatu bai Baztango udalari eta bai Batzar Nagusiari herri galdeketa hau martxan jartzea. Orduan, lortu ditugu, manifestazio egunean ja lortuak genituen zentsuaren 10%, 730 uste dut sinadura lortu ditugula, eta hoiekin joan gara, nolabait, teknikoki edo juridikoki ere nola zen egokiena bideratzeko aztertu dugu, eta azkenean erabaki dugu hauteskundeak direla eta beste zeak direla Batzar Nagusitik abiatzea herri galdeketa hori. Orduan eskaera sartuta dago ostiral honetan egingo da Batzar Nagusia Baztanen, eta hor guk planteatzen duguna da ekainaren 5ean herri galdeketa egitea Baztanen. Alde batetik nahi genuen hauteskunde kanpaina aintzinetik nolabait bideratu herri galdeketarena, eta beste aldetik ikusten dugu egun hori garrantzitsua dela Euskal Herri mailan beste herrietan ere erabakitzeko eskubidearen inguruan herri galdeketak egin behar direlakoz, eta guk ikusten dugu erabakitzeko eskubidea modu zabalean ulertu behar dugula, eta ez bakarrik ze naziotako biztanleak izan nahi dugun, baizik eta bizigaren herrietan hartuzen diren erabakiak eta egiten diren planteamentuak bai garapenaren inguruan eta bai eguneroko bizitzaren inguruan herritarrak eskubidea eta ahalmena izatea erabakitzeko. Herri galdeketa hori egin eta gero zer aurre ikusten duzue edo? Guk aurre ikusten dugu edo gure aldetik espero dugu nolabait ezezkoa ateratzea, noski. Gu proiektu horren aurka gaude, azaldu dugu behin baino gehiagotan zergatik, eta gure itxaropena da hori ezezkoa ateratzea eta arduradun politikoak ardura ezartzea emaitza hori eta benetan defenditzea herritarren nahia eta ez gutxi batzuen interesak, ez. Eta hor argi eta garbi geldituko da azkenean hemen proiektu honen inguruan beti erabili da baztandarrendako onuragarria izango dela edo baztanen interesarako dela edo interes soziala, interes forala eta hainbeste adjektibo jarri dizkiote proiektu honi, jakingo dugu benetan ea horrela den edo ez, eta ze jarrera hartuko duten hain zuzen ere gaur egun baztandarren interesa defenditzen ari direnak, defenditzen ari direla erraten duten horiek, ez? Orduan, gure helburua da proiektu hau gelditzea, baina proiektu hau gelditzea baino lehen, nik uste dut argi eta garbi ikusi behar dela, posible dela herri galdeketak egitea, beharrezkoa dela herri galdeketak egitea, eta nik uste dut izango dela aurrekari garrantzitsua, bai Baztan mailan eta bai Nafarroa mailan, horrelako proiektu, horrelako makroproiektuetan non herritarren bizitza guztiz kondizionatua geldituko den, herritarrak erabakitzea eta ez 4 urtean behin aldatzen diren zinegotziak edo ez dakit, ordezkari politiko gutxi batzuk, ez. Herri galdeketa horretan baiezko aterako alitz? Guk onartu beharko genuke emaitza hori, baina, hala ere, nire ustez lorpena handia izango litzateke galdeketa hori egin izana, ez? Eta etorkizunera begira ere, horrelako proiektuetan, lehen aipatu duan bezala, herritarrak erabaki ahal izatea, ez. Honen arira ere, duela 3-4 aste Elizondon manifestazio jendetsu bat izan zenuten, alde horretatik ikusten duzue kontzientzia sortzen ari dela Baztanen honen inguruan? Bai, guk uste dugu Baztanen badagola ja... Interesa behintzat, ez? Badagola ja, orain dela urte deixente horrelako gaiekin interesa eta herritarrak gero eta aldunduak gaudela, nik ikusten dut, ez? Eta orain arte urrun gelditzen zaizkizun erabakiak gaur egun ikuste dut hurbilago ikusten ditugula, ez? Kasu honetan, nik uste dut Baztango herritarrak
herri galdeketa eskatzeko kalera ateratzeak badu bere garrantzia, ez? Azkenean, nolabait aski da, errateko momentua izan zela, proiektuaren alde edo aurka egon arren, hemen proiektu hau tramitatu den moduan, erabat deuseztatu da Baztango tokiko erakundeak eta Baztango herritarren nahiak, ez? Nolabait Nafarroako gobernutik bideratzea proiektu bat berez eskumena udalari dagokionean, ez? Hori UPNeko gobernuak abiatu zen, baina gero baiko gobernuak ere bere egin du erabaki hori, eta nik uste dut hor dela berezik larria gertatu dena, eta horregatik gehien bat dela Baztanen gaur egun dagoen haserrea eta jendeak kalera ateratzea eta bar. Eta nik uste dut modu bat dela baita ere politikariak ulertzeko, ez dela 4 urtean behin bozkatzearekin, ez dagoela barra libre bat nahi dutena egiteko, eta gainera preziorik ordaindu gabe, ez. Hemen erantzunkizun bat badago, eta erantzunkizun hori arduraz hartu behar da, eta ez, gero bai egiten ari den bezala, teknikarien bizkarren gainean jartzen erabaki eta ardura politikoak, ez. Herri galdeketa eginen dela jakinda, zegiro sumatzen duzu herritarren artean? Bueno, gu sumatzen dugu, guk erabat honetan gaude azkenengo hilabetetan, eta guk ikusten dugu gero eta jende gehiago interesatzen dela gai honen inguruan, gero eta jende gehiago ikusten duela bidegabea dela gertatzen ari dena, gero eta jende gehiago ikusten du arriskutsua dela horrelako planteamentuekin Bazanen hastea, eta guk gure kanpaina egingo dugu ezezkoa bozkatzeko, eta nik uste dut badugula nahiko informazio eta nahiko datu eta nahiko adibide herritarrak ulertzeko, hau dela bakar batzuen interesarako, bakar batzuk aberasteko beste guztien kontura. Orduan, nik uste dut herritarrak orokorrean hori sentitu eta ulertzen duela, eta nik konfiantza dut herri galdeketa honetan ezezkoa ateratzea Baztanen. Baina, bueno, hori jakingo dugu ekainaren 5ean. Osongi, ekainaren 5ean gertutik jarraituko dugu hori ziur, eta hori, eskerrik asko Xala Telebistan izategatik, eta ongi izan. Bai, eskerrik asko zuei. Eta zuei ere eskerrik asko eskainitako arretagatik, bihar ere hementxe izanen gaituzue egun ezagun saia. Mila 1960 Estafeta kalean Bodegon Sarria. Era guzietako kazuelatxoak, razioak, iberikoak, pintxoak. Berrogeita 10 urte Iruñeko Alde Zaharrean, Bodegon Sarria. Ardiarana gaztandegia, Bertizarana bailarako mikroklimaren eraginpean ondotako gaztak. Kamiku eta Ardiarana. Gazta ona maite dutenentzako zapore usain eta testura ezin hobeagoko produktuak. Konsumitzaileen errastasunerako formato eta tamaina ezberdinetan komerzializatzen dira. Ardiarana gaztandegia Legasan, ahaztutako zaporeak berreskuratuz. Iruñan La Cabaña desguazeak berme osoko eta konfidantzazko ordezko piezen salmenta. Behar dituzun, pieza guztiak aurkituko dituzun. Ibilgailu bilketa zerbitzu eskaintzen dugu. Profesional eta langiletara autoen piezak debalde eramaten ditugu. La Cabaña desguazean istripu izandako ibilgailuen tasazio altuena eskaintzen dugu. Profesional eta partikularrentzat arreta personalizatua. Informa zaite 948 303 303 telefono zenbakian.